Olako kaspen ernik ez, baitakit nola erantzun. Historioa ezin nagoa, ederra ikusi da egun. Ea bazuk hau erakutsidik, badagon zerbait oiarzun, eta guk denek eman eskerrak, oraizuk arzen dituzu. Joan ziren beraz, bat bankan eta berzean lasan sorturik. Ameriketat eta han zenbait urte pasaturik. Gero hangota hemengo bizi, guziari oharturik. Ohar gaitezke mundu guzian, ez da hau bezalako